Bizkaiko Foru Aldundiak tokiko 36 erakunderen artean udalak eta mankomunitateak laguntzak banatuko ditu guztira. 1.299.589 euro lurraldean hondakinak modu eraginkorrean eta jasangarrian kudeatzea sustatzeko xedea duten proiektuak diruz laguntzeko eta horiek Bizkaiko herritarren 67,11%-arengan izango dute eragina. Diru laguntzen zatirik handiena ingurumen heziketako edo prebentzioko kanpainak garatzera bideratuko da 498.412 euro, baita hondakinak kudeatzeko bitartekoetan inbertitzeko ere. Hala nola, sorgailu handietarako, etxeko poltzetarako, autokonpostagailuetarako, birringailu eta konpostagailu komunitarioetarako, edukiontziak eta kuboak erostea, baita etxeko giltzak, sarraiak edo ontziak ere, organikoa biltzeko, 497.613 euro. Hondakinak jasotzeko ibilgailuak eskuratzea hirugarrena da zerrendan, bere zenbatekoari 118.985 euro dagokionez, eta gainerako laguntzen artean daude udal erakundei emandakoak hurrengoetarako, ordenantzen garapena, edukiontzien banaketa optimizatzea eta ibilbideen plangintzari buruzko edo komunitateko konpostaje prozesuei buruzko aholkularitza jasotzeko. 72.258 euro. Hondakinak digitalizatzera eta kontabilizatzera bideratutakoak zehazki 57.258 euroko diru erabilera izango dute, edukiontziak bete eta pisatzeko telekontroleko proiektuetarako, erabiltzaileak ezagutzeko sistema informatikoetarako eta hondakinak denpora errealean kontrolatzeko sistemetarako, eta bilketa espezifikoak egiteko. Hala nola, inausketa eta lorezaintzako hondarrak edo legezkanpoko isurketen prebentzioa, 55.318 euro. Laguntza ildo hori aurretia zegoen edukiontzia instalatzeko dirulaguntzen programaren bilakaera da, izan ere programa hori aldatu egingo da eta orain atal gehiago ditu. Horrela helburu zabalagoak ditu zati organikoaren bilketa finkatzea baino. Hondakinen kudeaketa jasangarritasunaren oinarritako bata. Erakundeen zeregin nagusietako bat. Eta horregaitik, Bizkaiko Foru Aldundia ahalegin guztiak egiten ari da hondakinen kudeaketa etengabe hobetzeko. Aurten, aldatu egin doguz 5. edukiontzia ezartzeko orain arte emandako laguntzak. 5. edukiontzia dagoeneko Bizkaiko 103 udalerritan ezarrita baitago. Horren ordez, birziklapena hobetzeko laguntzak eman doguz, eta gaikako bilketaren tasa eta frakzio organikoarena hobetzera zuzendutako kontzeptu gehiago jaso. 1,3 milioi inguruko laguntza horiei esker, 36 tokiko erakunde, udal eta mankomunitateren proiektuak finantzatu dira, eta zuzeneko eragina izan dabe gure lurraldeko biztanleen 67%-aren egunerokotasunean. Ekimen horien bidez, hainbat hobekuntza egin dira, besteak beste, zerbitzuak eta hondakinak zenbatzeko lanak digitalizatzeko, hondakinen kudeak eta baliabideak erosteko, eta tokiko erakundeetan arlo honetako prestakuntza eta aholkularitza teknikoa finantzateko. Guzti honegaz, gure lurraldeko hondakinen kudeaketa hobetu nahi dugu. Gure lehentasunezko helburua sortzen dugun hondakin kopurua murriztea dalako. Baina gainera, nahitaezkoa da sortzen doguzan hondakinak ere birziklatzea. Gai izan behar gara, berrerabiltzeko modukoak diran hondakinak ekoizpen sisteman barriro sartzeko. Ingurumenari, jasangarritasunari eta ekonomiari lotuta jokatu behar dugu. Izan be, hondakinek jarduera ekonomikoa sortu aldabe, eta horien erabilera eraginkorra egitea, Europak enplegua eta hazkundea sortzeko aplikatzen dabezan estrategia nagusietako bata. Bruselak proposatzen daben ekonomia zirkularraren ereduak bultzada emango dotzo lehiakortasunari. Hazkunde ekonomiko jasangarria sustatuko du eta lanpostu berriak sortzen lagunduko dau.